Bueno, Amaia Salen epaiketa orduan gaur hasi da, beste ekin batea, bateragune auzian. Euskal Herri oso daude olako hitzorduak dituta gaurkorako urnietan ebai, eta urnietan ekitaldi gehiago daude, ez? Zegite, urnietako ikuspegitik nola bizi da auzia? Bueno, azkenean, ez, bateragune auzian Amaia esnal dago, urnietarra, eta ez dakit, zentzu horretan ere, ez, gertu-gertutik ikuitzen dio, ez, auzi honek eta epaiketa honek urnietari. Eta, bueno, hainbat ekimen antolatu dira, pixka batez, Amaiari eta Amaiarekin batera auzi honetan epaitutako jendeari, elkartasuna adierazteko nahiarekin eta, ez, idearekin. Zuek daukazuen informazioan arabera? Goeran dago bera. Pertsonalki Amaia. Bueno, nahiko animatuta egon da, ni ez dakit larun batean bertan ere neune honitzan berarekin, eta bueno, animatuta zeon, bazkari bat zeon ere herrin, gazte jendearen arteko bazkari bat, eta animatuta zeon, eta bueno, pixkat ere, ez, bueno, ezin egon zera horrekin, zer pasatuko den, ez jakintasun horrekin daula, baina berez, animikokita, ondo. Gero hori izan ditugu azkenan minutan egunkari auzia, udalbiltza auzia, bateraguneren auzia bide beretik jundietekela pentsa daiteke edo? Bueno, ez dakigu ez, estatuak ere ze jarrera hartuko duen, egia da, ez, egunkariaren epaiketa eta udalbiltzarena kontestu jakin batean ematen direla, bateragune auzia beste kontestu batean ematen da, ez, hauteskunde batzuen, ez, udal hauteskunde batzun ondorenean, nun bilduk, ez, emaitza oso onak lortzen dituen, ez, eta bueno, pixkat ikusgai dago, ez, estatuak horren aurrean ze jarrera hartuko duen, ez. Egia da, aurreko epaiketetan bezala bateragune auziak ere ez daukala inungo zentzurik, ez daukala inungo inarri penalik eta inungo, ez, zerarik, funtsik, baina, bueno, estatua, ez, beste behin ere erakusten du, ez, dagoela, ez, jarrera batean eta ataka batean, non ezker abertzalearen, ez, jardun politiko normalizatu bat debekatu eta oztopatu nahi du inalakein, eta, bueno, kontestu horretan, ez, eta beste kontestu batean, non denboran, ez, Amaia esnal eta beste 7 pertsona atxilotuak izaten diran, 2009an eta ordutik ona ezker abertzalean ematen den, ez, eztabaida eta eztabaida prozesua zeinak ekartzen gaituen gaur egungo egoera. Bueno, eta gurrungo egunetan ze espero dezu herriaren aldetik, esan nahi ditelako hemen konzentrazio dituta daude, larun batean manifestazio handi bat izango da Donostian. Bueno, ekainaren 28 eta 30 konzentrazioak egingo dira Mikaela enean, 7:00, uztailaren 2an manifestazio nazionala dago Donostian, tarte horretan, ekainaren 28tik uztailaren 2 dago Zuloaga plazan, Donostiako Zuloaga plazan askegunea izena, eta hor, bueno, ekitaldi politikoak, hitzaldiak, eta barra egongo dira, eta datorren astean epaiketa segituz gero ere, urnietan konzentrazio gehiago egingo dira, bai uztailaren 4ean eta baita 5ean ere, ez, eskualdeko zera hartuko duena, ez, izaera hartuko duena. Ordu nola bukatzeko urnietarrei deialdi berezirin batera enbarko zaie? Epaiketa politiko honen aurrean, eta hori gain zuzen ere salatzen duguna, ez, epaiketa politiko gehiago ez egotia, eta honen aurrean bere salaketa eta bere kontrako jarrera agertzea, eta agertzeko modu bat da, konzentrazioetan parte hartzea, manifestazioetara joatea, eta barretar.